Kaixo guztioi, bideo honetan hitz egingo dugu eremu elektriko konstante eta uniformeari buruz. Hasteko, komentatuko dugu egoera normaletan zergaitik eremu elektrikoa ez den ez konstantea ez uniformea, eta ondoren ikusiko dugu noiz gertatuko den hau izatea eta zenolako ondorioak dituen. Lehenik eta behin, imaginatu daukagula karga positibo bat eta bere inguruan eremu elektriko bat sortuko du, itxura honetakoa, ezta? Eta nik karga positibo bat ekartzen badut, kontuan hartzen badut zein den indar elektrikoa, orduan sortuko du indar elektriko bat honen gainean, eta indar elektrikoa izango da kanporanzkoa. Nola indar elektriko bat jasango duen mugituko da, ezta? Azelerazioa daukalako. Eta orduan, nik berriz ere nola mugitu den bere posizioa aldatu da. Hortaz, indarra baitere aldatu da. Beraz, berriz ere kalkulatu behar dut indarra. Eta nola mugitu den berriz ere, eta tengabe egon behar naiz indarra kalkulatzen. Eta uste dauka inolako zentzurik hori egitea. Da, erdaretan den zirkulo bizioso bat. Zer fijatzen bazarete, nik kalkulatzen dut indar elektrikoa. R-ren menpean dagoena. Indar elektrikoa kalkulatzerakoan, kalkulatu dezaket azelerazioa. Azelerazioa gertatzen denean, R aldatzen da, eta lortzen dugu R berri bat. Baina nola R berri bat daukagun, indar elektriko berri bat daukagu. Eta orain azelerazio berri bat daukagu, baina orain aldatzen da posizioa, beraz aldatzen da indarra, beraz aldatzen da azelerazioa. Eta orduan ezin gaitezke horrela egon, soratzen garelako. Eta horregatik horrelako ariketetan beti erabiltzen ditugunak dira energiak. Bai, energiak zer daukate ona? Ez dugula kontuan hartu behar non dagoen gure partikula momentu bakoitzean. Energietan bakarrik hartzen dugu kontuan hasierako eta bukarako puntuak. Horregatik erabiltzen dugu beti energiak. Beraz, argi izan behar dugun lehenengo gauza da, eremu elektrikoa ez denean ez konstante ez uniformea, honetan adibidez, energiak erabiltzea askoz interesgarriagoa da indarrak erabiltzea baino. Baina ikusiko dugu noiz hau bai gertatzen den. Konturatuko zinetenez selektibitateko azterketa askotan hitz egiten dute bi xafla kargatuta bata bestearen karga kontrako zeinuarekin, hau bada plus Q, beste da minus Q. Bueno, zer gertatzen da? Fijatzen bazarete, karga positiboek azkenean kanporanzko eremua sortuko dute, eta karga negatiboek barruranzkoa. Beraz, batzen badituzue, eta kalkulo batzuk atzean daude, baina horietan ez gara sartuko, sortzen da eremu elektriko bat, eta eremu elektriko horren itxura horrelakoa da. Hau izango da, eremu elektrikoa. Eta eremu elektriko hau konstante eta uniformea da. Zer esan nahi du horrek? Hemen barruan, bi xaflen arteko edozein puntutan, eremu elektrikoaren norabide, noranzko eta garrantzitsuena modulua beti izango da. Hau da, nik nire karga hemen jartzen badut. Eta esaten didate, ariketak esaten dialako, eremu elektrikoaren balioa direla 3000 Newton satikulon. Beraz, nik jakingo dut zuzenean, nire kargak jasango duela indar elektriko bat norabide eta noranzko hori daukana. Baina imaginatu nire karga ez dagoela hor. Nire karga ez dagoela hor. Baizik eta hemen dagoela. Nire kargaren indarra norabide eta noranzkoa berdin izango da. Eta beste leku batean badago berdina. Hau da, berdin dio non jartzen dudan nire karga, bere indar elektrikoa beti izango dela norabide honetakoa, noranzko horretakoa, eta bere modula beti berdina. Bere modula kalkulatzeko, egon barko nuke, bere modula kalkulatzeko goratu, izango zela Fe berdin Q bider E. Eremu elektrikoaren balioa beti izango da berdina, depende zenbatekoa den karga, horrelakoa izango da indar elektrikoa. Beraz, gauza garrantzitsu bat eta nahiko potente eta interesgarria da, edozein puntuan eremu elektrikoaren balioa berdina dela. Eta bakarrik gertatzen da horrelako gora batean, bi xafla ditugunen. Horregatik askotan, selektibitateko azterketetan, hau bezalako ariketak agertzen zaizkizue. Zergaitik, eremu elektrikoa konstantea bada, zeinbait gauza erabili alditugu, beste kasuetan erabili ezin dituguna. Goratzen duzu lehen komentatu dugun zirkulo bizioso hori? Hau da, lehen esaten genuen, ni indar elektrikoa badaukat, jakin dezaket partikularen azelerazioa. Eta partikularen azelerazioa badaukat, ni jakin dezaket nola aldatu den bere posizioa.
Kontua da, bere posizio aldatzerakoan indar elektrikoa berdina izaten jarraitzen duela. Beraz ez daukat inolako arazorik, ni indar elektrikoa badakit, kalkulatu dezaket azelerazioa. Eta erabili dezaket sinematika, erraz, bai, sinematika, eta hau izango zen ariketa bat, zeinetan azelerazioa bat daukagun. Beraz, hau bezalako ariketetan, sinematika erabili daiteke. Hain zuzen ere, HZ hau, igiduraz zuzen uniformeki azeleratua. Beraz, hau bezalako ariketetan, HZ hau erabili dezakegu inolako arazorik gabe. Beste ariketetan, hau da, hau agertzen ez den hauetan, hobe energiak erabiltzea. Sinematika erabili daiteke, baina ez digu leku honetara eramango. Beraz, bestetan hobeto energia erabiltzea. Honetan, sinematika erabili daiteke eta baita ere energiak baita ere erabili daitezke. Normalan egiten dugu alde batetik lan eremuekin edo bestela energiekin, energia potentziala, eta horatu hau potentziala, bai? Potentzial hau izango dela V berdin energia potentziala zati karga. Beraz, potentziala agertzen denean energiei buruzari garraitze egiten. Bueno, hemen agertzen den formula arraro hau, eta gainera hemen agertzen dena ez da aldrebes dago, honik gradientea deitzen zaio da, 3 dimentsioko derivatua, inporta ez zaiguna, baina hemen badaude zenbait gauza gordeta, zenbait informazio nahiko interesgarria. Eta komentatu nahi dut lehenengoa. Lehenengo honek esaten digun gauzari garrantzitsuena urrengoa da. Vale, hau da, eremuaren noranzkoa potentzial gutxitzearen noranzkoa dela. Beitu. Ulertu behar duguna da, eremu elektriko bat agertzen denean, horrek esan nahi du, bi puntu hauen arteko potentzial diferentzia bat dagoela. Zer nahi du horrek? Hemen dagoela potentzial jakin bat, eta hemen beste potentzial bat. Eta eremu elektrikoa egoteko, hau ezin da honen berdina izan. Ezberdintasun bat egon behar du, diferentzia bat egon behar du. VA eta VB berdinak badira, eremu elektrikoa 0. Vale, nola eremu elektrikoa dagoen, hauek biak ezin daitezke berdina izan. Beraz, agertzen da delta V. Delta V da VB ken VA. Eremu elektrikoaren noranzkoa izango da potentzial handitik potentzial txikira. Hau da, VB izango du potentzial txikiago bat VA baino. Bere balio izango da hau baino txikiagoa. Beraz, eremu elektrikoaren gesiek beti zuzenduko dira potentzial txikiagoa daukan posiziora. Eta hau oso garrantzitsua da. Azkenean, ematzaten badigute hemen 1000 dela eta hemen 100 eta marraztu behar dugu eremua, hori izan behar dugu kontuan. Eta gero beste gauza bat kontuan izan dezakegu egoera jakin honetan. Eta hau da beste ondorio garrantzitsua. Eta hau bakarrik, hemen hau mugitu zait, itxaron segundutxu bat, listo. Hau da bigarren ondorio garrantzitsua. Eta hau bakarrik erabili daiteke bi xafla hauen egoera honetan. Vale? Hau balio du edozein kasutan. Honetarako ez da behar eremu elektrikoa konstante eta uniforme izatea. Baina kasu honetan formula hau honetan bihurtu aldugu eta hau guretzako asko zerrezago izango da. Zer esaten digu honek? Vale. Honek esaten diguna da alde batetik. Lehen komentatu duguna. Potentzial hau honen berdina bada, bien arteko diferentzia 0 izango da. Eta hau 0 bada, eremua 0 izango da. Hemen agertzen den D distantzia izango da bi xaflen arteko distantzia, metrotan neurtuta. Beraz, niri esaten badidate bi xafla hauen artean ez dakizen bateko potentzial diferentzia jarri dutela, berdin zait datu bat, eta ematen badidate bi xaflen arteko distantzia, ni zuzenean eremua lortu dezaket. Niri esaten badidate xafla honetako potentziala eta honetako potentziala kalkulatu dezaket hau eta ondoriz baita ere eremua lortu dezaket. Baina eremua ematen badidate baita ere kalkulatu dezaket zenbatekoa den bi xaflen arteko potentzial diferentzia. Beraz, egoera honetan eremua eta potentzial diferentzia konektatu alditugu. Gainontzeko egoera beste guztietan ez ginen kapasa konektatzeko. Konektatzeko ekuazioa hau delako eta matematikoki ez gaudelako prestatutak horrelako derivatuak egiteko. Beraz, eremu elektriko eta konstante eta uniforme denean, formula hau erabili dezakegu. Beste guztietan ez, eta gainera, eremua edozein zonaldetan izango du modulo, norabide eta noranzko berdina.